Aizu, Andoni, eta zuk inoiz ikusi alduzu B-17 hegazkinik? Ba, ez sekula hori lehenako kontu die. Gaina nola gerra ere modernizatu egindan ez dut gaina ez dut uste ikusiko dudanik ere, hola, apenas ikusten die Kalashnikovak, tankeak, mortero batzu, baino hegazkinak gozta gutxi do. Andoni Lubaki ez izen aukeratu duzu. Lubaki horrek badu zer ikusirik Lubaki hauekin? Lubaki hauekin ez, lagun afrikar batekin egin on txantxa bat izan zen, eta ezkenen, bueno, interneteko kontuak direla eta erabaki nuen Lubaki izizena hartzea, baina Lubaki justo hauekin nik nire familik badu zerikusia. Nire aitaren aita, nire aitaita, hemen harrapatu zuten nazionalek, posizio hauek defendatzen egon omen zen, eta Elgeta hontan gainea esango nuke nola gaur egun ezagutzen dugun argazkilaritza, kazetaritza, fotokazetaritza hori sortu zela Jim Seymourren eskutikan. Baizea. Gaur egungo sistema, hau da, argazkiatera errebelatu eta bidaltzeko, momentuan bidaltzeko lehenbiziko alegina. Hemen, Lubaki hauetan ateatako argazkietan. Andoni, Chris Hondro saria irabazi duzu eta baita urteko argazki honenaren saria. Bada, zerbait? 2013 urtea nahiko ona suertatu zait, zentzu askotan ikusita. Argazki gogorra uste dut ateran nuela, argazki ez dakit pozik egoteko moduko argazkia den. Hor dauzkau, argazki batzuk edo ekarri? Bai, behitu, kasualitatez ekarri ditut. Hemen ikustetzen bezala Siriako gatazkan ateratako. Hau da, saria irabazi zuen argazkia. Bai, hau da. Argazki gogorra. Askotan kasualitateak lanean harrapatu behar izaten zaitu eta justo Alepon nengoela falafela prepatzen ari zen pertsona bat ikusi, lerroan jarri ginen, eta batean naranja zumuak egiten zituen beste bat ere aurkitu zuen Niklasek, nire lagun suediarrak, eta esan nion atzeko gizonari gordeiazu, keinuz esan nion gordeiazu ni eratean nijo eta seitu nator. Ez dakit ondo ulertu zean, baino hortxe bertan etxeiteko esan nion, eta 10-15 pauso eman itunean mortero bat erori zen, eta gizon hori justo da irudian argazki honetan hilda agertzen dena. Zuen eta hotzekara sentitzen da. Beldurra ere bai, pentsatzen den, noski? Bai, beldurra bai, izugarri. Halako tokitan beldurra pasatzen da. Alepoko argazki gehiago ere baditu hemen? Hau da, Alepoko kale bat, non frankotiratzaile, Basar al-Asaden frankotiratzaileek kontrolatzen duten eta zibil bat bertatik korrika pasaz. Zibil batek, nola bere etxea galdu den bonbardaketa baten ondorioz, oposizio laikoko frankotiratzaile bat. Zu bertaraino iritsi zinen? Bai, izan nintzen gainea frente horretara iritsi zen lehenbiziko argazkilaria. Izan nintzen eta argazki hauek esate baterako euskarazko prentsan ikusi. Bai, lehenbiziko aldiz gainera argia izan zen mundu mailan esango nuke frente honetako argazki hauek argitaratu zituen lehenbiziko medioa. Osea, euskaldunok ere hortan ere badaukagu zer esana. Argazki hau ere ezaguna egin zen? Bai, New York Timeseko portada izan zen, bertan, oposizio islamistako gerrillari bat, bere Kalashnicovarekin futbolean jolasten ari da frontean. Guztietetik gehien gustatzen argazkia hau bera da. Eta gero gaineak enteratu naiz, pertsona gaur egun estatu islamikoan sartuta dagoela. Eta hori nola jakin duzu? Gaur egun Facebook eta Twitter eta olako badare, eta izkenen aman komunean dugun lagun baten bitartez jakin dut pertsona hori estatu islamikoan sartuta dagoela. Aizu, Andoni, zuen eguneroko bizimoduan nola da, gerran? Gerrak bata bestearekin ez daukat inongo zer ikusi. Gerra guztik desberdinak die. Frente guztik desberdinak die. Ez dakizu nora joango zaren, ez dakizu apenas ez egunerokotasun finkorik ez dago. Dena sorpresat izaten da minuturo. Galdera bera egingo diogu Ane Irazabali. Bera orain Turkian dago, eta, Ane, zure eguneroko bizimodua hor Turkian gaur egun nolakoa da? Bai, esan egun guztiak nahiko beretsuak dira eta gainera oso robotikoak. Goizean goiz esnatzen naiz, Kobaniri buruzko azken albisteak irakurri eta irrati kronika pare bat egiten ditut. Gero gosarian fixerrarekin elkartzen naiz eta egun horretan landuko dugun gaia erabakitzen dugu. Normalean kotxea hartu eta goizean grabatzen ibiltzen gara, mugara joaten gara, gaur adibidez errefuxiatuen gune batera itzuli gara, emakume kurduen inguruko elkartasun eta antolakuntza gaitasunari buruz lan bat egiteko, eta arratsaldeak, esan genezaken pixka bat aspergarriak izaten direla, ez? Ordenagailuaren aurrean arratsalde guztia editatzen eta gero idazten. Gauean azken konexioak egiten ditut eta ordurako hain nekatuta dago amaitzen dudanean loseko geratzen naizela. Mila esker, Ane, ondo segi eta zorte hon. Jo,
Aizu, Andoni, eta zuek ze hizkuntzatan egiten duzu lana? Nik bertako medioetan gara eta argian argitaratzen dut, eta beste guztiak kanpoan. Euskal kazetariok uste dut gainea gutxi batzuk direla, bai hemengo medientzako eta Espainiko batuntzako lan egitutenak beste guztiek kanpoan egiten dugu. Euskeraz egiten dugu hemen, eta gero kanpora ingelesez edo frantsesez. Eta euskalduna izatek eta euskara jakiteak erantzi aldio begirada berezi bat zuen lanari. Zuk ezin dezu ahaztu nondik zatozen eta zein zaren, ezin dezu. Hau da, euskerak gaur egun Nafarroan bertan ere bizi duen zapalkuntza ere, ezkenen guk hori barruan daukagu. Frantses estatuan eta bai Espainiar estatuan minoria bat gera. Lurralde txiki bat gera, herri bat gera, eta beste toki batetara juteakoan eta minoria bat zapalduta ikusten dugunean, ezkenen hor empatia bat sortzen da, eta nik beti esaten dudan esaldi bat, erderaz, gazteleraz esango dut, baino sin empatia no hay fotografia. Argelia iparraldean, Maroko iparraldean, amazikak bere beharrak dare. Osea, ez dira arabeak eta ez dira beraien inposatako nazioen barnean ondo sentitzen, eta olako gu bezalako herriekin badute olako empatia hori, lehen aipatu dizuen empatia hori ere badute. Eta horrek ateak asko irikitzen dizkizu olako talde txikirekiko. Jazidiak adibidez, nork hitz egin du jazidiei buruz, orain arte, Carlos Lutuza izanez baldin bada. Olako minoriak euskaldun kazetari batek atera ditu, inork atera baino lehenago. Ez du, Andoni, zuk Jo Esako ezagutzen alduzu? Izugarria. Komiki zalea morratuen naiz eta Jo Esako nola ez gustatuko.